Egunon, hemen daukago Andoni Landa. Elkarrizketa hau egingo dugu mintza jolaserako, talde batean partean hartuko dugu. Orduan, hasiko naiz galdetzen. Asdobilan. Asdobilan, gara. Ez que da Azkoitia, Donosti... Eta Latxiego. Horregatik. Hore jaio berria da. Orduan, zu euskalduna zara eta Arabako Errioxan bizi zara. Nola heldu zinen Araba Errioxa herri batean, Oionera? Lagun bat ari zen hemen, helduen euskalduntzean, eta urtero esaten ziren etorri behar duela. Eta nire ez da pentsatu ere, parrandara bakarrik esaten, baina behin etorri nintzen parrandara, eta gau pasadaten konbentzitu ninduen eta sinatu nuen akordio moral bat bi urterako. Bi urterako etorri eta hogeita bost pasatu. Orduan, denbora luze eman duzu hemen. Eta zergatik duzu ikustuko zurera? Zuk irakaslea zara, euskaldeko irakaslea, eta zergatik duzu hain gustuko zure lana? Gustuko, gure herriak hizkuntza zabaltzeko aukera ematen duelako. Jendeak nahi duen helburu bat lortzen lagundu dezakedalako, eta antzerkia egiteko aukera ematen dialako irakasle izatea. Orduan galdetuko dizut, beste gauza batean lan egitekoan, zer izango litzateke? Antzerkia, erantzuna eman diguzu. Zer pentsatzen duzu, nola bultza daiteke euskara Oionen Logroño hain gertu izan da? Nola bultza daiteke Logroño? Ez, Oionen pentsatuta Logroño hain gertu izan da. Bere eragina, gaztelaniazko eragina edukita, nola bultza daiteke euskara Oionen? Nik Logroño kentzen diona Oioni aizialdia da. Aizialdia, erosketak eta horrelako kontu asko, zinema, gaztek diskotekak, erosketa handiak, dudari gabe Oiotik Logroñera joatea da, normalera, eta han gaztelaniaz izatea. Orduan hori, hor dago. Dena den, ez dakit, goari aurre egin behar zaio, gauzak sortuta hemen, aukerak eman da. Zinema jarri balantzalekuak izan da, Arabako Errioxan nolabaiteko bilguneak sortuta iruditzen zait. Ondo eta, bukatzeko, nola ikusten duzu euskararen egoera Araban? Segurunez, azken 10 urte hartuko bagenitu, Bizkaian da Gipuzkoan baino, edo Nafarroan baino, abantaila edo salto handiena eman duen lekua Araba izango da. Euskaldun berri gehien dagoena, beraz oso ondo ikusten dut, garai batetik ona. Oraindik ere, erabilera eta horrelakoak urrunago daude. Gauza asko ikusten dut egin beharra. Baina beti esaten den, Euskaldunek erabili dudarik gabe, baina erabiltzeko Araban behar dena da oraindik Euskaldun gehiago. Erdaldun gehiago ulertu behar du euskaraz, Euskaldunok erabil dezagun. Eta zer egingo zenuke? Uste dut, eskatu egin behar zaiela euskaltzalei, euskaldunok gaztelaniara jo gabe bizian izateko euskara maila lortzea. Eskatu behar zaie, erdaldunei, euskaltzaleak diren erdaldun horiei, uste dut, lortu beharko luketela maila, gu gaztelaniara pasatu gabe komunikatzeko. Nahiz da, gaztelaniaz erantzun, euskaraz ulertu beharko luketela. Gauza asko kontuko lirateke, osasunean adibidez, hainbeste periku eta zaketak, ulertuko bano gutxienez, euskaraz, pauso handi bat izango litzatekela. Naiz eta gaztelaniaz erantzun. Horrela pauso handi egiten zain, euskaldunok euskara erabilia izatea. Ulertzea behintzat. Andoni, amaitu dugu, eskertuko dizugu diguz. Elkar eskertuko dugu. Orduan, eskerrik asko. Eskerrik asko. Zuei.